Harri guziak hasieran arkaitz puska dira. Baina berehala nortasun propioa lortzen dute. Harri bakoitzak izen bat du. Eta harri bakoitza mundu bat da. Eta gure bizitzan ere zer esanai handia duten harri asko dauzkagu. Jaiota berehala harri baten gainean bateatu ginduzten. Gero esan ziguten, kontu zibiltzeko harrizko bihotza zutenekin. Ikusi genuen batzuk, armarriz horritutako etxeetan jarrioak zirela. Eta beste batzuei, izandakoagatik edo egindakoagatik, oroitarriak eskaintzen zizkietela. Esan ziguten, bizitzan aurrera egiteko, oinarri sendoak behar zirela. Konturatu ginen, bizitza mugarriz beteta dagoela. Eta bukatutakoan, mugarririk astunena gainean jarriko digutela ere badakigu. Oraindik inor jaso ez duena, ilargia. Eta honek itzatzen dizkigu bizitza honen argiak. Baina bazen harria. Nolakoak dira harriak? Ze alde dago batetik bestera? Zertan dago alde hori? Harriak hor daude. Eta distraitu xamar dabilenak estropozu egiten du beraki. Ekintzaileak inguruko harri luzia bildu eta bere etxea egiten hasten da. Umetxoa berriz, harriko eskorra eskuan hartu, eta jostain bihurtzen du. Urrutitik bidean datorrenak eta nekatuta, harri gainean eserita atxeen alditxo hartzen du. Biolentoa dena berriz, harri hartu eta bortizki botako dizu. Miguel Angelek harrian egindako eskulturak, sekula guzian gizartea liluratuko dute. Eta beste batzu berriz, harri hori hartu eta bizkarrera jaso nahian sekulako aleginak egiten dituzte. Ikusten duzue, ze erabilera ezberdin harriaretzat, baina aldea ez dago harria. Aldea dago hartzen duen eskua, ikusten duen begian, edo sentitzen duen bihotzean. Baina beti eta hutsik egin gabe, saiatzen danari onura ekarriko dio harriak. Begira, harrikozkorrak. Harrikozkorrak nun nahi daude, euri zaparrada handia botatzen duenean hartuta batetik bestera eramaten ditu. Hor dauzkagu. Baina, noiz hasiote zen gizakia konturatzen harrikozkorrari etekin atera zezaiokela? Zein izagote zen? Kromainona? Neandertala? Sapiensa? Nor konturatu ote zen, arbol puntan zegoen frutari mardulena eskuratu zezakela, harriaz baliatuta eta igo gabe. Hori egin zuenean, gauzak aldatu ziren. Eta hortxe pakean eta grazian zebilen erbitxoari, pakea bukatu egin zizaion. Eta kantari zebilen txoritxoari alaitasuna ere bai. Baina, noiz hasiote zen gizakia ikarrarrikatzen? Noiz konturatu ote zen bere antzekoa zuela aurkaririk gogorrena? Sekula utzikote digo elkarrarrikatzeari? Nik bazkalare harria pakean ustea hobe izango dut. Baina egia da, gure inguruan eta gizartean harrikatu beharreko gauza asko dauzkagu. Behenik ezin dut hemendik harria botata eskua gorde. Balda zuen artean, kulparik gabe eta lehenengo harria botatzeko pres dauenik, hemen dauka harria. Bada norbait? Nik bi gauza esango dizkizuet. Bata, frutarik egina duen arbolak harrikadarik handiena jasotzen dituela. Eta juzgoak ez direla azkarregi egin behar. Gaur ondokoari botatzen diogun harrian, bihar estropozu egin dezaketela. Hemenik baizpare, harria pakean utzi behar dut. Eta hemen daukat, nire harria, eta oraindik ez dizuet aurkeztu. Ni ez pentsa horregatik harrizko bihotza dudan. Hauxe dut urteetako bide laguna. Aspaldi asirina elkarra ezagutzen. Ni mutiko eskorran itzela, gurasoak lanera joaten ziren, eta aitonakin ordu asko pasatzen duen. Aitonak histori politia kontatzen zizkidan, eta bertso zarra kantatzen ere aritzen ginen. Eta nik aldian behin esaten nion, aitona, kontatu berriz mozgorriaren historia, kontatu.
Inazio, motei. Lehen ere 1000 aldiz kontatu diat. Io kontatuko diat beste behin. Ja, mozgorria. Mozgorria bizkorra huen. Iguruko 2 indazuen gaindar bera bakarri bazian. Olaxeko bizkar zabal-zabalak eta lepo lodia ginuen mozgorria. Sekuleko zamak hartu, bizkarrera jaso eta bizkarrean eramaten zetian. Eta behin, apustu egintzian, han ondoan zeuen harriko zkorrura, bera bakarri baiez jaso. Baiez eta ezetz. Eta mozgorria prestatu, arnasa hartu eta harria bizkarrera. Hartu eta gero danba eraman. Ez zuan edozi mozgorria, ez horixe. Ajuna, nire hau ditzen aizen, indarzu izan nahi dut. Eta atzo harriko zkor bat bizkarrera jaso du. Ni mutiko zkorretan, Aionaren historiak entzunez, nire barruan harriari tokitxo bat egiten hasi nintzen. Harriakin amesten. Eta mundu fantastiko bat irudikatu duen nire buruan. Baina behin, mundu fantastiko horren irudi reala aurkitu nuen. Argazki batean, kalendario bateko argazki batean. Hau xe duzue, behar da zuetako bate peino gehiago ere ikusizako argazki hau. Hemengo harri jasotzaile hori nire idolo bihurtu zen, urtain. Nik 10 urte nituenean, Aiona hil egin zen. Baina ordurako hornebilen inguruko harri guziek hartu eta borrokan eta jaso nahian. Talako batean. Inazio! Ze abil harri zarroikin! Elbarritxu besteik ez tokin behar bote! Nik ez diat nire semea min hartzen ikusi nahi, Aituado! Etzak gehiago harrik ukitu! Lehen baituen gizon bizkorraski, eharki txikituta daudela. Jaikoan izenen, etzak harrik gehiago ikutu. Aie, gauzuet esan behar dizut. Harri hoatzen uzten ez badi ezo, aizkoran hasiko naiz. Eta hortan ezin diezo balazi, zure gaztetan ibiltzen zinen eta. Esan eta egin. 16 urterekin, Tolosako inauterietan, Xavier, aizikolari gazte lehiaketan parte hartu duen. Eta irabaztea sortatu zitzaidan. Eta horregatik, txapela bat jarri zidaten. Joitxo, nik etxean, Aiona eta Aita beti txapela gin ikusi nituen. Egun hartan konturatu nintzen, Euskaldunentzat txapela beste esanai bat bazuela. Munduko hainbat tokitan txapela erabiltzen da. Baina hemen bakarrik irabaztunari txapela jarri eta txapeldun deitzen dio. Aizkorak lagundu ziran, harriaren gara hurbiltzen. Aizkoratik salto egin nuen harrira. Baina, duela milaka urte, harritik etorri zitzaiguna aizkora. Hau zen bere garaian puntako teknologia. Hau bat zuenak, ez zuen publizitate behar handirik izango bere erabilera zabaltzeko. Eta, hala ere, bilatzaile nekaezinak bilatzen jarraitu zuen. Eta harriak barruan daraman altxorra aurkitu zion, metala. Eta horrek dena aldatu zuen. Eta aizkorari, aitz gorra izatetik, izena bakarrik geratu zitzaion. Baina, begira nola diren gauzak, altzairurik finenez egindako aizkorari ere, harriak lagundu behar, zorrotz ibiltzeko. Handik aurrera, aizkora eta harria, metala eta harria, bikote banaezina bihurtu ziren. Ikusten duzue, denborak pasalean gauzak nola aldatzen diren. Gure etxean ere hori gertatu zen. Aitakia ez zidan herritak egiten harria jasotzeagatik. Etxera ekarri nuen jaso harri bat, eta hortxe nebilen momentuero harri hori hartu eta jaso eta bota eta jaso eta bota. Hau duzue, nik 40 urtetan
jazten dudan trajea. Larru zornitutako galtzak, txalekoa eta gerriko beltza. Nik izan duen garai bat, Euskal Herritik kanpora ere saio desente egiten dituena. Eta pentsatzen nuen, joitxo, polita izango du hemen plaza erdian gerrikoa lotzea. Eta han ikusleen artean esaten nuen, bada norbait niri gerrikoa lotzen laguntzeko. Eta jeisten beti norbait eta indartsua zela erakutsi nahi izaten zuen, eta gerrikoaren puntan jarri, eta nik guzteka beratu dut, sekulako kolpeak ebatetizkion gerrikoari. Enuen lortzen gerriko hori behar bezala lotzea. Eta alako batean esan duen, hemen txezeukan nik lagunik horrena gerrikoa lotzeko. Arria bera. Badakizu zer egin nuen? Arriari txulotxo bat egin, barilla bat sartu, hor gerriko punta lotu, eta holaxe lotzen nuen gerrikoa. Amazazpi urterekin, harri jasotze txapelketa baten parte hartu duen. Azkenean lortu nuen nire ametsa egi bihurtzea. Harri jasotzailean nintzen. Handik aurrera, pesta ziren herrietatik deia jasotzen dituen, harria jasotzera joateko, eta nik nire harria hartu, joan, saioa egin, gero mokautxo bat, eta behin edo beste pesta bizitzen ere gelditzen nintzen. Egun hartan, barria abazegitzen pestan, eta batek bertso zirikatu ziren. Alegia nik eramandako harriak ez zuela alako pixua izango, ez zela 15 arroa izango tolakoak esanez. Eta nik auto markau. Honi zerbait erantzu beharko zio bat. Eta gogoratu nintzen, mutiko eskorretan, aitxonakin, bertso zarra kantatzen eta nolaritzen nintzen, tarteka bertso bat edo beste idazten dituen, pixka bat pentsatzen egon nintzen eta onokoa berantzen nion. Harri bat ekarri dut, 15-koa, eta esan didazu nik ez ustekoa. Harriaren pixua dela ikustekoa, jasotzen badidazu nere bostekoa. Urte asko pasadira garai hartaz. Zehazkar pasatzen diren urteak, ez da? Eta denboraren pasaera hortaz itzeiteragoan badu ohitura gere burua tartean sartzeko. Nik beti horra izan dudia, sekula luzian horra izan duduk. Baina hemen ere, argibiderik egokiena harria dugu.
Gizakiaren ibilbideaz hitz egiterakoan harriaroaz hitz egiten dugu. Paleolitikoa, neolitikoa edo megalitikoa. Baina urteetan atzera, milioika urtez atzera egin nahi baldin badu, harrituta geldituko gera, harritutakoa aurkitzen dugunean. Harritua, fosilizatua aurkitzen baitugu, garai arteko izatea aztertzeko. Urtearen pasaera. Urtearen podorioz, urtanta batek harririk gogorrena zuratu egiten du. Eta ez bere indarrez, baizik eta txak, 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 toki berean. Eguna joan da eguna etorri, urtantak harria jotzen du zulatu artean. Baina urteen garraioaren poderioz, urtanta batek harria sortu ere egiten du. Honoko hausia bezalaxikoa, estalaktita bat. Pentsatzen duzue, zenbat urteetako garraio lana daukan hemen egina urtanta batek. Eta era berean, milaka eta milaka urtanta lanean ari dira. Eta lurraren sabelak artelanez beteta daude. Eta halakoen batean gure begiek txirrikituren batetik hori ikusteko aukera baldin badute, txoratuta gelditzen dira. Ikusten duzuen naturak ze gauzak egiten dituen. Baina ez pentsa gizakia ere geldi zegoenik. Eta halako baten probatuz konturatu zen, harria besteekin joka txinpartak ateratzen zituela. Eta handik aurrera, nun nahi eta noiz nahi, sua egin zezake. Bizitzeko premiazkoa zuen jan hori, suak jangarriago bihurtu zion. Jatea plazerra bihurtu zen. Eta jateaz, gozatu beharra zegoen. Janari horri, ontzia egin zion. Aitz bila, aitz borobila, gaur platera deitzen diogu. Eta baserrietan txerrieri janamateko aspil hori, aizpiletik etortzen da seguruenik ere. Eta hementxe abiatzen dira, tresnak, ontziak eta hitzak, denak arkaitzekoak. Aizkora, aitzurra, aiztoa, azkona, zulakaitza edo aitzbila. Kromainonak, seguruenik, probatuz eta poliki, emango zituen aurrera pausoak. Nik ere hori segin nuen ere harriakin. Harria gerrira ekartzeko modu errezagoren bat behar dit, ba. Eta horri bilinitzen probatzen. Harria lehenago, iskina batera dutza, eskuzurak iskina baten zituela jasotzen zan, eta nik harria hartu, modu batera jarri, bestera, hemendik eskuekin hartu, hortik hartu, txurotxo batzuk egin, horri bilinitzen probaka, eta aurkitu nuen. Harria gerrira errezago ekartzeko modu bat. Eta hori bio garrantzitsuagoa, ekarri bakarrik ez, gerrian kokatzeko modu erosoago bat. Irauntza txiki bat izan zen bere garaian, baina bereana, harri jasotzen guziek, beren harri handia era hontan jasotzen zuten. Harria jasotzeko indarra behar da. Ikusi duzuenez, teknika ere bai. Kimika badago, fisika ere bai. Eta prestaketak. Baina horiek denak uztartzeko sentimentuak dute garrantzirik handiena. Bueno, orain, denok ariketa bat egin behar dugu. Denok batera. Irudikatu harri hau. Ikusten duzu harria, ez da? Orain nahi dut, denok begiak istea. Itxi begiak eta irudikatu harria aurrek aldean daukazuela. Nik esango dizuet,
harri hori nola jaso behar den. Nik esandakoak eginez, harri hori bizkarrera eramango duzue. Lehenengo lurretik tira, belaunera ta gerrira, ta gero berriz gerriko gainan ta goixa marjira. Jarraian kolpeak dira, bat bestearen segira, eta azkenik beso ez bultza behar dan tokira. Jaso duzue? Bueno. Ikusten duzue imaginazioak zenbait gauza egilitezken. Ba nik, orduak eta orduak eman izan ditut prestaketa hortan. Edozi momentutan, edozi lan egiten ari nitzela, harria jasotzen ari nitzen. Buruz, mila eta mila aldiz, eta hori erantzi egiten da. Eta nik izan duen garai bat, sekulako harri gozea nuena. Enitzen asetzen, harria nahi nuen. Baina 20 urte nituenean, garai zoragarri bat bizitu nuen. Nahi aina harri neukan aurreko aldean. Apustu batean, 250 kiloko harriaki aurreko markak egin dituen. Albizuri handi, hementxe gertuan daukazuten albizuri handi, Aizarna Zabalko harria, harri mitikoekin ere markak egin dituen. Iruñatik deitu zidaten. Euskararen aldeko jaialdi erraldoi bat egin behar dugu, eta zu zerbait berezia egin behar diguzu. Ondo da? 200 kiloko harri bat esku batekin jasoko dizuet. Nola ba, hori ezinezkoa data. Zuek jarri. Jaialdi zoragarria izan zen. Iruñako zezen plaza bete egin zen. Nik nire 200 kiloko harria esku batekin 5 aldiz jaso nuen. Baina urte hartan, bizitu nuen euri politena badakizu zein izan zen. Hemen erakusi dizuet argazki bat. Argazki hontako harri honekin errekor bat egin nuen egunekoa. Urtain eta nigera kintopetik harri hau jaso dugun bajarrak. Eta nire buruari esaten nion, hauxe egin nahi nian, eta hauxe egiten gozatzen harri nago. Hauxe bitzen izan harriaki, eta harriak daukazun guzia ematia eskatzen dizu. Hori egindakoan nekea dator. Eta nekea datorrenean izerdia. Izerdi horrek nekea agerian uzten du. Izerdia tantaka, kofeta izerditan, bizkarra izerditua, izerdi putzutan, izerditan blai. Baina izerdi hori ez da eskergabea. Txaloak xurgatzen dute. Hala ere nik, askotan, edukitzen dut kezka bat, harriarekin zorretan oten nagoen. Niri harriak dena eman dit. Baina nik gaztetan, umetan, gurasoetatik jaso nuen lanaren kultura. Aurrena lana egin behar zen. Eta demora gelio hartzen bat zen, gero-gerokoa. Eta uste izaten dut, eniola eskaini merezi zuen arreta eta demora. Baina berapai, berak guzia eman dit. Eta gizartea, ulertu alitxeke gizartea harririk gabe. Zenbat gauz eman dizkigun harriak. Garai bateko, oain dela milaka eta milaka urteetan atzera jota, kobazuluetan babestu, harrizko tresnak egin, harrian argotu, harrian idatzi. Zenbat gauz eginez hasi ginen harritik, tara ere uste dut harriakin esker txarrekoak erala. Euskera badu esaldi bat, honek harri gainean bizi aterako luke. Nonbait harri gainean bizi ateatze hori gogor txamarra izan. Eta gaztelerak, menos da una piedra. Niri harriak dena eman dit. Eta gogoratzen naiz, harri jasotzen hasi nitzanean. Bate baino gehiago esaten ziren. Inaki ze pena. Ire indar hori zergatik ez erabili atletismoan, boxeoan, alterofilian. Haientzako indar harriakin gastatzea alperrik gastatzea zen. Nola hasi behar dueni haiei adierazten harria zela nire mundua. Eta horaxe, bide berrietatik nebilen, harri mitikoak egin dituen, eta esaten nion nire buruari, hau duk suertea hau.
Eta gauzak nahi bezala doazki gunean, suertea gure alde dagoela pentsatzen dugu. Eta gauzak okertzen direnean, aitzakia suerteari. Baina, suerte hori nola erabili gure konbenentzia? Horretalako, mundu magiko bat asmatzen dugu. Eta zenbait gauza bitxieri magia hori erastu dugu. Eta noski, harriak ere berekin hartzen du magia hori. Begira hemen, amuletotxo bat. Honek lagundu egiten digu. Honek babestu egiten gaitu. Sendatu ere bai. Beste hitz batzuetan esan da. Honek suerte ona ekartzen digu. Horretarako gauza bakarra. Sinistu egitea. Ikusten duzue, harriak nondik nora dabitzen. Harria gauza ugaria da. Baina tarteka. Badira harri bitxiak ere. Badira harri bitxiak eta horien bila hasten gera. Eta bitxietan bitxiena gailurrera igotzen dugu. Horretarako mundu pozoindu bat irikitzen dugu. Eta ulertezina den sena pizten zaigu eta pasiorik bautzurrena esnatu. Hankapetuaz, bortxatuaz, odol isurtzeko kupirik gabe, asma ezina asmatuaz, arrazoirik pobreeraren indarrez, gezurra, ustelkeria eta lapurreta erabiliaz. Hori guzia baraitzu ezergatik, holako diamante miserable batean. Nik ez duen behar ez diamante eta ez amuletorik. Badituen ereak. Eta tarteka, bat berriak hartzen duen. Egun hartan ekarri nuena oraindik inork ez zeukan. 263 kilo zituen. Eta arekin beti amestu duen bideari ekin nion. Elkarlanean emaitzak lortzea zen helburua. Nik ez duen harria jaso nahi apustua egiteko. Harri hori behar bezala jasotzea, hori xezan nire benetako apustua. Eta hau burura etortzen zaiten bakoitzean, izen bat etortzen zain burura. Sisifo. Badakizu etortzen Sisifo? Grezia zarrean, orduko jainkoei trampa egin eta infernutik ihes egin zuena. Baina jainkoek kondena bat bota zioten. Bizi osoan ibili behar zuen, harri bati bultzaka mendian gora, gailurrera igo arte. Baina gailurrera igotakoan, harria berriz amildegira joaten zitzaion. Eta Sisifo biza joatzetik, harriaren gana joan, hartu eta berriz ere bultza. Eta honak ere existentzio osoan. Ze pentsatu gote zuen Sisifo, gu euskaldun nok ikusi bagintu. Bat harria jasotzen. Harri hartu, eta jaso. Ta bota, ta jaso, ta berriz. Eta ingurukoek hori txalotzen. Badakizue, nortzen Albert Camus. Albert Camusek Sisifo jarri zuen existentzia absurdoaren lekuko. Eskerrak ez gintuen ikusi harria. Harria. Eta Sisifo bizar. Sisifo neiko lan bat zuen bere harriarekin. Baina nik harri mordo bat dituen. Eta iskina jartzen dituen hileran. Horma bat egin nahi banu bezala. Baina lantegiontan, gizakia aspalditik hasi zen. Eta horretarako inguruko harri guzia biltzen zituen. Eta ez zuen harri txarri. Handiak, txikiak, txabalak, estuak, denek zuten bete beharreko tokia. Begira, ze ikasgai politxa gizarterako. Pentsatzen alduzue, gizartean deno bagenu bete beharreko toki bat. Gasi izango litzake gizarte justua. Baina errezegia aritzen gera eta munduan pertson bakarra goseak itzen den bitartean justizia konturik ez genuke aipa.